bakarri bosteko eman diete. Eta badoaz. Zazpiak 24 minutu gutxi oraintxe, hasi da Norgehiagoka. Irujoren sakea luzea, indartsua. Eraman Oñatze. Dejada txokoan. Eraman gainean. Joan egatzera. Jaso Oñatze. Gantxo ikuskerria. Gaur botea, pelotak airez izango gila dutizatak. Atzenen. Hau sakea, da ezin eutxi. Ezin eutxi, Oñatze, sake indartxu. Nabarmena, aurtengo txapelketan. Hemendik Leitzara, goraintziak eta besarkada bat, Abel. Irujoren sakea gurutzatua, aurrera egindu Oñatzek, larri eraman, Irujo, atzera. Indartxu, baina... Kanpora. Sake luzea. Eraman Oñatzek, bikain aurrera doa Irujo. Boleaz goxo, ederki. Oso ederki. Tugu berriz ere Oñatz atzean geratzekotan da. Eskuinez eutxi. Arrestoa aparta haue. Baina doktore. Gaur Irujo. Askokin sakaturik Irujok, eta erantzune ona izan duek indartsue, baina suerte gabezabile gaziera hontan. Oraingoan sakea zabalera, baina labur xamar, Bengoetxeak eraman, Irujo. Pilote asko ez dugu ikusi, oraingoan zer gertatzen den. Irujoren ezkerkada, luzea, bikaina, ongi Oñatz. Barruan. Irujo gireki urrundik. Deja da kontraerasoan eta tantoa. Errematen. Bengoetxearen lehenbiziko sakea izan dau. Atzean geratu da Irujo eta errestoa zoragarria. Bai, horretzeok errematea sartzei. Seiter diraino, atzera Oñatzek. Indarra handia eman dio Irujo, sotamanoa Oñatzek, sotamanoa Irujo gezkerrez. Eta Oñatzek ezin. Errestoa ikera. Jokon. Zazpi eta bat. Begiratu du. Aurrera doa Oñatz. Jaso. Ongi moldatu da, Irujo. Eskuinka da indartsua. Eta ezin Leitzarrak. Etzen da erraza. Baina eraman egin du. Orain ibili beharra. Eutxi horri ere. Irujo. Oso kaskarra gainera. Eugiri etzaio asko gustatu. Atzera ederki Oñatzek. Boleaz Irujo. Erra. Jaso kontuz. Hormarikoa osona. Bengoetxearen bigarrena. Sake gaiztoa, Arrestoa, ikera garri. Kantxoa nolako ordea. Ez? Zerean galditu egin da? Mehatxu egin du, baina. Eskuinez, eraman. Bai Montanez aurrera bile, Bengoetxea, Atzera. Pilotaka da bikaina. Gora. Laugarrena. Kokire bai eta pelotari bezala bai. Eta bedo haiek aprobetxatzen zekik. Eta frontoien olako egunetan eman itendik honek. Erdiko sakea, labur gora. Ez Irujoren erantzuna osona, larri baina barruan. Piloteoa. Nor baino nor. Arrotu gabe, baina bizi Oñatzek baztertuz gainera. Ezkerra irez Irujo. Otamanoz Oñatz. Boleaz Juan. Pelota zakarra gau, muitzen, Gai horixe. Sotamano ikuskarria Irujorena, baina goiko txapara. Erra izan da alere, Gerriaz, zoragarri sartuz. Motza sakea. Eraman Irujo. Eskuinez bizi. Irujoren gantxoa eta tanto. Zein duen, Irujokoan,
Aurrera doa Oñaz. Sotamano, zerti eutxu dio, Irujoren sotamanoa, bikaina, atzeraka etorri behar leitzarrak, eraman, baina, kanpora hori ere. Gaur Bengotxeai lehen gurten. Berriz ere aurrera Oñaz, sake laburra oso. Atzera joanak, erra pilotaka da. Eraman, Oñazek. Hori ere pilotaka da ona, jaso leitzarrak. Berriz ere atzera. Eutxi Oñazek, bikain, orain bai. Juan. Hori ez du arrotu. Aita agian. Ezkerrez, atzera, saietxetik. Tanto amenpean hartua du, baina eusten ari da Oñaz. Nahi eta nik uste hoi, nenolatean, ez? Bikain. Ze tanto jokatzen ari din bik, gogorra, eta Tanto bikaina doa. erakusten ari dek, Irujok atzera, Jeseus. Ikaragarria izan da. Frontiza botako zu. Kondo. 100.000. 100.000 azpiko dirua. Sake gaiztoa, baina eraman. Airez ez dio, kaso hondirik egin Asierri. Deja da, engainatu egin du, baina oso arroa. Irujo. Ezkerra Airez. Ezkerra Airez, gantxoa, oso na. Eraman Irujo. Oñatzen sotamanoa. Iritsiko da. Eraman. Oñaz, horma bikoa eta tanto. Bikaina izan da benetan. Orain ari gara. Oñatzen sakea. Erresto bikaina. Txokoan doktore utzi du. Eta errestoa ikiaragarri izan dek, Hor Bengotxeak Oñatzen. Irik, apurka. Oñaz. Gaiztoa dau. Eraman Irujo, bikain. Oso gaiztoa zen. Deja da txokoan eta tanto. 8. Eta hori erakusten ari dira. Irujo aurrera doa, orain bai, lehenbiziko aldiz. Eskua sartzerik ere ez du izan. Irujo atzean, sakea luzegia. Biurria, eraman Irujok nolabai. Eskuinka da bizia oso eta tanto. Oñaz Bengoetxea, tantu bakar batera jarri. Hau, sake gaiztoa. Oso. Irujok eraman hori ere. Oso ongeri da sake irantzuten. Hormabikoa doktore, erabaten gainatu. Lehenbiziko aldiz, ados, Jaun Andreok, ados. Aurretik jartzeko aukera, Oñatzentzat, Irujo aurrera doa. Erantzun. Eta ordu bigarrenean. Bigarrenean eramana izan dela, adierazi du epaileak bestela ere, tanto Irujo. Eta gozatu ikuskizunaz, Bengoetxe aurrera doa. Eraman nolabai. Irujok, asko ezker horma gehiagirekin. Kanpoa. Oñatzi berriz eskuan takiatu egin zaio pilota hori. Bengotxeak eman nahi izan duziok eta kanpoa. Sakea zabalera Irujo. Eraman Oñatzek, ongi moldatu da. Irujo, irutik arrotu gabe. Para. Oai azio entzio, naita, Bai alda? Ez da gazmoatzen bai esakatzen Irujo, Denatan aurrea jute zaiok eta... Atzera, ongi gozatu. Eraman Bengoetxea, Irujo. Ez du gozatu hori ere, ez du arrotu. Eskuinez orain. Hoi bai, hoi ez da sartu, bez? Eraman hori ere, azte pilota joko duen. Irujo gatzera, egurrean, eutsi goleaz Bengoetxea. Irujo, ezkerre saietxetik. Tanto da. Anera doa azki pilotariak, 15 eta 11 aurretik Irujo.
Sake gurutzatu ba. Oraintxe lehenbiziko aldiz asmatu du Irujok. Oñatz, behin eta berriz. Eta guain artezik asmatu, baina guain gontan bikain izan dek. Guain berriz, Ikusi du arro. Atzean geratu dela, luze atera du, Oñatz egeraman atzera Irujok, pilota gada bikaina. gainen, Oñatzek, eraman larri, atzera Irujok, hau ez da asko zobea. Ikaragarria. Eta numero ikusio, gehiago joitxuela maten dik, Bengoetxea airez erantzun dio, barruan da. Atzera Juanek gurutzatu zaherki. Eutsi Bengoetxea, Irujo. Gainean, oraingoa suertez. Oraingoa suertez. 6 tanto egin ditu lehentxeago Bengoetxeak jarraian 6 orain Irujok. Beste tanto hilara baten bila doa, Leitzarra, baina sake hau luzegia izan da. Baina pelotari klase ontzat askoz importantea, doi ikeragarri zeutzkia da bate asmoatuzko eta suerte pixka batek laundu behai, baina min ikeragarri iten die. Bila do Oñatz! Erresto hona izan de, baina nean zaik eguen. Aurrera doa, sakeari erantzutera. Eta bikain erantzun gainera bebetik. Eta Sotamanov txapapera Oñatzek. Gaur erakusten ari dek. Hor bitanto bakarrik egin ditu Oñatzek. Jarraian. Gora. Eta orain sakeari indartxo erantzuna izan dio, baina 0-etara joan zaio. Gehiago arriskatzen ere ari da, baina hor du aukera Irujok, txokoa oso arro eta gaizki utzi du. Gainean, eta mila. Gurutzatu, baina gehiagitxo eta erresto ikuskarria kanpora. Bai. Dakoak ere bai, beste batzuk. 21 eta 13, Irujoren sakea. Sotamanoz erantzun dio. Gaizki Irujo, Oñatz. Bolea, arroa, ona, bere buruari denbora emanez. Atzera Oñatzek. Eta Irujok oso gaizki jo du, baina okru. Beratzi tanto jarraian egin ezean, sakea luze. Irujoren erantzuna arroegia. 15 eta 21. Adoa Irujo. Erantzuna parta. Hor berriz Irujo pasatu duia, aukera hor du. Eta bukatu da partida. Txapelduna kanporatu du. Bengoetxea 6. kanporatu du. Eta ze lasaitu Irujo. Juan Martínez de Irujo. Erakustaldi latza egin zuen Patxi Ruizen aurka, baina ez dute zer ikusirik. Gaur egungo Patxi Ruizen. Eta Irujo. Eta gauza handiak ikusi ditugu. Bi pilotari handi ikusi ditugu, baina bat handiagoa. Bai, nik uste Irujo hor hankasartze pareak enduzkio lan ikeragarri indula. Eakutsi gaurre doai ikeragarri ditun pelotari ala. Eta Bengoetxea arriskutsu baten aurka, eta doai haundi dauzken, mila haundi dituen pelotarien aurka, ondo irabazi, baina gaurre Bengoetxeak egun ona ez izanagatik, suerte txarra izanagatik, erakustik zenbat min iten duen, Koldo Aldalur, hor duzu, irabazlea aurrera. Bai, hemen dut nirekin Juan Martínez Irujo irabazlea. Juan, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, tú sabías mejor que nadie que había que sufrir contra Oñatz y alguien dirá, 22-15, tampoco ha sido un partido muy largo, no habrán sufrido mucho, pero hay que sufrir y mucho. Sí, para jugar contra Oñatz hay que ganarle, ¿no? No te regala nada, hace muy pocos regalos, ¿no? Y es muy, te agobia mucho con el sotamano, ¿no? Es muy constante a buena, y pasarle por encima es muy difícil, y si echa la dejada, pues él está ahí, ¿no? Está regalado en todo momento, ¿no? La verdad que ha sido 22-15, pero el resultado no demuestra el partido que ha sido, ¿no? Bueno, muy bien el resto del saque y quizás no tan bien las dejadas. Bueno, dejadas echado de bastante atrás y hoy nada, o lo haces perfecta, no lo haces tanto, está encima y no ha pillado todas, ¿no? Pero bueno, dándole yo creo que he podido sacar el partido adelante, que es lo importante, ¿no? Es que tiene muchísimos recursos, Oñatz tiene muchísimos recursos. Sí, hoy nada, pues si le daría un poco mal, pues no le ganaría a nadie, ¿no? Saca, echa la dejada, defiende, cubre toda la cancha, la verdad que es un pelotari muy completo y la verdad que ese ha sido
un rival pues, más duro de lo que es el marcador, ¿no? Bueno, ya estás en otra final. Bueno, otra no. La verdad que cada día parece que cuesta más entrar a las finales. Cada que contento, ¿no? Otra más. Y bueno, esperemos que llevarnos la chapela para seguir el año redondo, ¿no? Sea Aimar o sea Rubén, no va a ser un partido fácil, seguro. Bueno, va a ser un partido muy, muy complicado. Cualquiera de los dos que sea. Y bueno, y ahora a descansar y a preparar lo mejor posible. Eskerrik asko, Juan, seguindo. Vale, eskerrik asko. Asko zuri.